Gipuzkoako foru aldundiak 1.100.000 € bideratuko ditu 2018an Gipuzkoako enpresetan pertsonen partaidetza sustatzeko programara. Iaz, 43 proiektu babestu zituen programa horrek eta 28 enpresak hartu zuten parte bertan. Gipuzkoako ekonomia ehunarekin elkarlanean partaidetzari lotutako dinamikak indartzeko garatzen ari garen estrategian barruan elementu nagusiteko bat da programa hau, eta elementu hori giltzaretzat jotzen dugu, gure enpresa ehuna finkatzeko, bere lehiakortasuna areagotzeko eta lurraldean sustraitzeko. Aldundiaren arabera gainera, bai kapitalean eta baita kudeaketan ere langileen partaidetza bultzatzea garrantzitsua da enpresen erabakitze guneak Gipuzkoan bertan mantentzeko. Hainbat ekintzak eta ekimenek osatzen dute estrategia. Diru laguntzak emateaz gain, finantzazio tresna berria jarri genuen martxan, elkargi eta oinarrirekin elkarlanean, langileak enpresen jabetzan zar daitezen errazteko. Zerga alorrean ere 2016ko bukaeran foru araua onartu zen, langile partaidetza ardatza giza hartuta, eta joan den urtean 126 langile, 28 enpresetako kapitalean sartu ziren horri esker. Aldundiko gobernu kontseiluak erabaki du baita ere gizarte ekimeneko enplegu zentro berezei edo gizarteratze enpresei eskubidea erreserbatzea kontratu jakin batzuen edo horien esorta jakin batzuen esleipen prozeduretan parte hartzeko. Erreserbatutako kontratuen zenbatekoa gutxienez 4% izango da. Enplegua eta okupazioa ezinbesteko elementuak lanabesak dira gizarte inklusiorako eta aukera berdintasuna bermatzeko Gipuzkoa. Pertsona guztien mesedetan eta baita haien autonomian ere, horrelako enpresek pertsona desgaituen naiz baztertuen gizarteratzea eta lanaratzea bultzatzen dute eta hori betidanik defendetu izan dugun kontua izan da Gipuzkoako foru aldundian.